Ongietorriak. Beste askotan bezala, ongietorriak dantza ikuskizun honetara. Guretzat, Mikelatx dantza taldeko dantzari eta musikarientzat ohore bat da gau berezi honetan zuek berriz ere gurekin izatea. Gaurkoa ikuskizun berezia izatea espero dugu, ez baitira gutxi ospakizun honetarako ditugun arrazoiak. Aurten, hain zuzen ere Atarrabiak 825 urte bete dituen urte honetan, guk ere geure urteurrena ospatzen ari gara, 15. urteurrena. Hala eta guztiz ere, gu baino lehen beste batzuk bidea zabaldu zutela ezin dugu ahaztu. Egia da Atarrabiak dantzarekin duen harremana estua izan dela beti. Esate baterako, orain dela 500 urte baino gehiago Atarrabiak bere dantza taldea zuen. Ordutik aurrera, Atarrabiak beti bere dantzariak izan ditu. Orain dela 15 urte, Hilario Eranzuz alkatea zen, eta Epi gure alguazila. Zirimiri taberna zabalik zegoen, eta Auroraren dendan gozokiak erosten genituen. Udaletxeko balkoian ere, ikurrina jarrita zegoen. Orain dela 15 urte, Atarrabiako gazte asanbladak dantza ikastaro bat antolatu zuen, 1984 urteko udan Esteban Armendarizko eskoletan, garai batean Hiruherri ikastola izandakoa. Atarrabiako hainbat gaztek parte hartu zuten ikastaro horretan, eta ikastaro horri amaiera emateko, Atarrabiako jaietako txupinazo egunean, geroago Mikelatx dantza taldea izango zenak bere lehenengo emanaldia eskaini zuen. Mila 1984 urte horretara bueltatuko gara, urriaren batera hain zuzen ere. Eguerdiko 12:00 dira, eguna lainotsua dago, eta 100 lagun udal plazara hurbildu da jaiotzear dagoen dantza talde berri horrek eskainiko duen emanaldi hori ikustera. Jaun-andreok, lehenengo emanaldi horretan parte hartu zuten gazte hoiek, gaur agian ezain gazte, Hiri Basko ingurutxoa eskainiko digute.